Baloiaz barre algara, baina urtekin orain nagusi aldatu zait begirada. Gauza bat diot eta honela ulertu beharko daba. Futbolik gabi aurrerantzean lagunak izan algara. Futbol taldean jolasten ginen, betikoak lagun minean. Ta orain ez duzu jolastu nahi da, hil behar nau jakin minak. Gubiok ginen bikote ona, biko beti berdinak. Batera jolasten genuenean, gu ginen geldi ezinak. Gauzak ez ditut nik horren argi, nire pentsamenduetan. Aldudanean zintzo izaten, saiatzen naiz gehienetan. Baina zuk segi zure bidean, ni egongo naiz hor parean. Maitxu joango naiz zurekin, zure partidu denetan. Futbolean jolas, zure eta biok, jozen bat barretal gara. Zela ira biok, korrik atera, bazetorren lurrik ara. Joa metz baina zu eta biok, batera ezinak bai gara. Beste kirolen bat egongo da, bestela guazen dantzara. Edo mendia zer dozu gurago? Mendia dut ondartza baino guztukoago. Eta joaten bagara mendian gorago, goian egongo nintzen hilotan luzaro. Bertso bat sortziko aldian usatzeko amaiera, darok ale bat jarri ezkero gauza asko lor daitezke. Emakumiok jotak egabiz, eskubide batzuen eske, ta borrokatzen zenbat izerdin, zenbat borrokatan eken. Eta hau bebai talde lanean, oso azkar lor daiteken. Danok ale bat jarri eskero, gauza asko lor daitezke. Danok ale bat jarri eskero, gauza asko lor daitezke. Batxilargoa amaitu eta dantza ikasketak egitea erabaki duzu. Gaur daukozu dantza eskolan sartzeko azterketa edo froga. Urduri zagoz. Dantza ikastea niretzako da, langatxa eta nekezan, ta ezango neuke ni horretan ben, enazela estraketxan. Dantza karrera gurotik asin, da sartzea nire kesan, ta talekoak atzean dauden, erakutsiaz babesan, urduritasun danen gainetik, gaur beteko dotan. Lagun onak munduan badute lekua, eta izaten dira gutxitzo nahikua. Sekretua berea gordea zaipua. Nire laguntza eskaintzen deutzat gehien behar dabenean. Geure kalean irakurtzen hau, eta hor gabiltz laukatu. Ganeko denek, beko guztiak,
barriz gaitu menperatu. Gure eskuntza ustel honetxek gazteo gaitu akatu. Sistema honen ideia horrek ez ditut nahi barneratu. Gaur mundiatik deustura etornaz, posik sartuta kotxean, ama gidatzen ni bere ondoan, eta beldurrak atzean. Oraintxe bertan nik sentitzen dut, gorputza nervioen menpean, baina berdin zait, pasatuko zait, agurra bota ostean. Ikus lezagun izatea da, bertxolari. Ume batzuen misterra izan da, zenbat momentu gogora. Bertsoa ez da kompetentzia, penkatu edo aproba. Beraz amentxe emaitzak astuz, gera daitezen gustora. Eta izanagatik jatorrizko parajea, gaur zuen gana nator jantzita, txaketeroen trajea. Ta beraz oe oe, gora uri bebutroe, azarila biajea. Ikusiko dakarua edo merkea den fitxajea. Ikusiko dakarua edo merkea den fitxajea. Goizean esnatu kafesne beroa, tortilla eta opila, eta pentsatzen jarri naiz gero, bertsoak egon 10.000, komunerako bidea hartu dut nik motivazio bila. Behinon artean iritsi garela, garaitzeko izan dadila. Lehenik egunon amaiketako, barik zaudeten oi barau, erri unia hasten dugu gaur, ta anbotakot ez bigau. Gaur goizean pira, baina edonon, ikastea denez arau. Guztiontzako den ikasgela, bi urdezagun saio hau. Lehenik eta behin azaldu nahi dut, bertzoz nagoela aurdun, ta horretara etorriara erditzean nahi dut jardun. Zeiron atean gure bertzoa apurka ezidezagun, taiat ea txikiek beste gozaio ederra egiten dugu. Arindu behar gara galtzen gabizeta, baina taldea dugu gaur guztiz erreta. Guztiok baloiari gogor gu kolpeka,
Partiduari emango diogu guk buelta. Aspaldi heldu zanta, kostaldetik droga. Hogeita hamar urte pasatuz gerora. Gazteak oraindik be hori gabe inora. Eta hori segia da, ai, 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 ez daukagu moda. Neguan ere kale horrian pasatzen du astea. Ta egoteko zerbait zeuzer izatea. Ez da asko eskatzea. Ta guretzako toki handi bat nahi dala behar da esatea. Ta ea, noiz guk iriten dugun, gazteok bai gaztetxea. Bilboko irian, aspalditik ja, zartua dute eskua. Gaurko gazteok espai daukagu, aukera bat hor prestua. Antolakuntza euren kontrara egiten baitu gustua. Eta gainera saltzen digute garela euren apustua. Ezinezkoa burrukatuta lortu oidazkenean, ta guk oraindik oso luzea dugu borroka aurrean. Ezin gaitezke beti gu bizi opresioan menpean. Nahi ez izan da sartuko gara guaien saltzen artean. Modernizatu egin oidela Bilboko gure irizarra. Europakoa degu onena, berez ez da izan behar txarra. Baina kontuan hartuta jada, gazte hor non dugun marra. Antolatzeko, eraikitzeko bildu dezagun indarra. Dugu etxaia naiz den bortitza, horretarako guk badaukagu soberan bai gure hitza. Borrokarako prestatuz guk bai igaro dugu bizitza. Lortun nahi dena lortuko dugu eta horretan gabiltza. Hortan gabiltza argi esan du, baina orain bete magun, gazte lokala
desalojoan egin behar garela jardun. Denontzako da alternatiba, berdin goizez, berdin gauez, berdin egun. Horregatikan kolore horiz denok defenda dezagun. Bertxo eskolan ja ia hamar urte, doinu errima poto, naste horren truke. Hainbeste kide gaude, hainbeste bertute, baina gure ikasleek hobeto egiten dute. Baina gure ikasleek hobeto egiten dute. Txamoldeak ematen badit niri mina, dirua helburu dugu da gauza jakina. Baina igual hausnartzen hasiko bagina, eskutuan dagoela sarri etekina. Eskutuan dagoela sarri etekina. Despedida handi bat buruan duzuna, ta jarri daigun martxan barruko garuna. Mexiko aldera doa aigure laguna, txikitasunean dago sarri handitasuna. Txikitasunean dago sarri handitasuna. Perdida handi bat egin esparkatu, horixe negozio, horixe atratu. Juerga handi bat bota, alkoholez akatu, eta ezin dezala ezer gogoratu. Eta ezin dezala ezer gogoratu. Amnesia nahi duzu, alkohol tragoen truk, zuritxoa gainetik ardoari zurrut. Ezer ez oroitzea gura baduzuzuk, ta nirena oroitzea hori soik nahi dut. Ta nirena oroitzea hori soik nahi dut. Despedida bidugu guk gure aukera, intimoa zurea txikien antzera. Jakin behar dugu dela mozkorra norbera, talo egin barik zuzen doa egazkinera. Talo egin barik zuzen doa egazkinera. Iritzi ezberdin gaur elkartu gara, nik nahiago musua eta zuk parranda. Ander nere iritziz erratzen aizara, zer daube makro jaia ego besarkaba. Zer daube makro jaia ego besarkaba. Ea batzen garen gu amarkada sorri, mesu handi bat botaz, mesu handi bat botaz laguna igorri. Lotzatu daiten eta jardadin agorri, eta ez dezala nahi, eta ez dezala nahi, atbueltan etorri.
eta ez dezala nahiak doita mezorri. Hortzia ospatuko dugu. Ospakizuna izango den ez dut seguru, baina egongo gara denok buruz buru. Berdintasuna baldin badugu helburu. Etorkizun beltz bat da aurrean, eman didana beldurra. Katastrofea izango dugu gure geroan ziurra. Zaindu beharrean orain duguna, geratzen zaigun apurra. Danon artean zaindu ezean hilko dugu amalurra. Futbol partida
koloreak, jolas berriak eskutak eta zelai hain berdeak. Naiz eta pena ematen zuen, belaun buelta puskatzeak, nagusitu naiz eta estatoz ez ona garai hobeak. Pantalla baten sartuta bizi, baitira gaurko umeak, baitira gaurko umeak. Berritu dira azako, ta nire ustez esan beharko, diegu denei nahiko, zeren guztia egiten dugu interneten eta txarto, zanahoria baten atzetik ezin eginean planto. Eta txarrera joango gara, asto utzak garelako, asto utzak garelako. Bueno, saio puntuagarria amaitu da, eta epaileek euren lanak egiten da bezen bitartik. Gazte lokalaz deustun ez dugu giro nahi bezain epela, ta pentsionistek bete badute teleberrien arbela. Gaurko honetan bebitaldetan banatuak gaituztela, gazteok arraun, gazteok puntan, ta etorri zaitorrela borroka hoiek, ta saio honek zer ikasi bautela, zer ikasi bautela. Atzean utzita, gaur guztrestatu dugu baisa jokulita. Garai, garai, baisa jokulita. Identifikatuta sentitu dadila, baina olako kasuak gela hontan mila, eta lasterra zida poltzikoan bila. Argaziak ateratzen izatea abila, argaziak ateratzen izatea abila. Ziur agertzen gara Insta-historian, Insta-historian. Olza gainean eta dardarra girian, ez gara agertuko leku egokian. Abestu beharko da ondotan eurrian, mobilan karratua duzu aurpegian, mobilan karratua duzu.
duzu aurpegia. Eta orain ulertu dezu gure sana, dezu gure sana. Baina ezin ulertu nola dugun fama. Ez erresta gertatzen, ez da inongo drama. Mugiko batean ez danez hartzen dana. Ez da ikusiko Markel dantzan sevillana. Ez da ikusiko Markel dantzan sevillana. Anek mobila gorde, tamaitu beharko, tamaitu beharko. Saioa ondo egonda, ez da egon txarto. Naiz errikasi baden, urrengoko orako. Teknologiei peintat, eiezu erplando. Zanahoria atzean ere egin planto, zanahoria atzean.